Denbora pasa baina gehiago dira, askorentzat pasioa, akaso bizioa ere bai, jarduera ekonomiko ikaragarri garrantzitsu ere bai, iragan pixka badute, baina batit bat dira etorkizuna, eta gaur, arrazoi horiek medio, bideo-jokoetaz hitz egin behar dugu, Xer? Alaxe duk eta horretarako bi lagun dizkiago hemen, oso aldrebes jarrita, Garikoetz Larrañaga eta Iker Bellido. Arratsaldeon. Baita. Zuen mundu honetan frikismorik baldago bate ere. Bai. Ikeratu. Friki Asko. Ez naiz ari zuetaz, naiz eta bestaldera begiragon, inork ez du alakorik egin orain artean. Frikismorik badago zuen munduan? Gure burua frikitza hartze deula... Bai, onartuta da, gau. Egia esan, jendiak, edo zergatia, edo zein frikia. Zinia gustatzen zaizu, frikia zea. Teknologia gustatzen zaizu, frikia zea. Eta gu, bideko gustatzen zaizkizu? Inork alakorik esaten duene. Game erauntzi. Bai, ideia principala, arrazoi principala pagina web hori sortzeana hori izan da, gameerauntxia.eu zen, juntatu ginean, bere garaian lehenotikan erlazionatze ginean bideojokolariak, youtuberrak kasu enten, ez? Lau bost ginela, eta honekin sortu ginen komunidade txiki bat, eta pixkana jendia erakartin da, sartu inda, eta talde handitzen goaz. Bai, besteak beste, bideojokei buruz edo inguruan informazio ezberdinak eman, eta nola jolastu, trokoak eta alakoak azaldu, eta gero hori, bai, noski, guzti hori euskaraz eginez. Adibidez zuen ez izenak era ipagarrek dira, Garikoitz, Gari Infernu zarazu. Ez. Eta zu Iker, Robot Ekilien, ondo esan aldut? Ez. Bai, lasai. Pixka zaila beria baino. Eta euskeraz hilotzen jendia ez geha horren beste. Eta apoio moduan bezala guko sortu ginen. Aukera ematez baita ere jokuak zerbait naturaltzat hartzia euskeraz itea badakaela. Gure inguruan talde diferenteak sortuta, hainbat joku ezberdin, edo zerreko zeak. Taskaun baldintza idea, jokuei buruz izan berdula, edo zer gauza. Bai, bideojokuak, inguruko enpresak, edo dana dalakoa, eta euskera izan berdula. Zerbait naturala dalako guretzat. Oin, udazkenean, aspaldi ez dela, Bilbon bideojokoi buruzko kongresu bat egin zen. Fanasirusa. Bai, eta antolatzaileekin harremanetan jarri ginen, eta esan ziguten antolatzaileen artean ez zegoela euskaldunik, guk elkarrezketa egin genizaien. Tokatu izan zaite han reportari lanetan ibiltzea, eta nik ez topatzen dira euskaldunak. Hori, gure aurriritzi bada, impresioa da, edo... Igual orain hasi garelako igual be honekin nola baitean, eta igual orain arte ez denez egon euskaraz egiten duten jendea, igual bideojokoetan behar bada orain arte ez da egon nolabaiteko presentzia edo hor laguntzeko edo egiten, prestatzen. Baina nik ustez, mendik gutxira igual behar bada, igual guetako norbait egon daiteke hor haiei lagunduz. Jokuak normalki inglesez ateatzea, joku guztiak inglesez, eta askoek erderaz bai, edo subtitula bitituzte. Inglesez da jokoa, baina subtitula duta. Gure lana zan, guk ite deuna da, jokua igual du 6 hizkuntzatan daun, guk gainetik euskeraz ere eman mapa nola jolastu berdan, o joku unta jolastu, liga bat sortze deula, euskeraz zerbait naturala izatea bide jokuan barruan. Behaiek ez du egingo, azkenean, gure sorte txarrez gutxi gea. Diru kontuak ere daude horratzean. Dirua ez duen ez asko mugitzen, igual behar bada euskera, bideojokoetan, ez dute enpresa asko hori ofertatzen edo hori orkesten. Nire izena dator mai gaineko joko batetik. Warhammer 40.000 izenekoa, nun armada ezberdinak daude ez, eta gizakia lortzen du galaxia osoa menperatzea, eta daude beste espezie batzuk, gure arraza hil nahian. Eta orduan, heltzen da historian zehar, pertsonai bat Robot Ekilien deitzen dana, eta egiten duena da, mariner espazialak eramaten duten doktrina sortu. Eta hortik hartuta daukate izene. Horrek gogora ekartzen dit ikuspuntu oso amerikarra baino gehiago estatu batuarra, ez da? Etorriko dira kanpotik eta lurra bere egingo dute eta defendatu badaukagu eta badago, ez? Ikuspuntu bizitaren edo munduaren ikuspuntu. Britainiarra da jokoa. Britainiarra da. Ere izena dator, adibidez Gari Infernu, jolasten naiz Call of Duty barruan daon joku mota batea dela zombiak,
Call of Duty nik uste dut esplikatu beharko nukela. Bai, esan duzu, balitz, atletik bezala, eta egongo da ikusentzulerik Call of Duty zer den ez dakik. Gu ez, baina ikusentzulen ematagia. Nik bazekia zer den Call of Duty. Gaztio izango ez da. Call of Duty da shooter bat, lehen pertsonakoa. Pertsona bat, armat egintzuaz, eta azkazu misillo ezberdinak eta hori. Eta da, barruan da, zombitan ibiltzen ez da, nik izena horrei, nola, gehiena horta jolazten ezen. Motxen izan da? Hor, adiez, Call of Duty 3 aukera azkazu, modo historia, kampaina ditzen dara, behiek proposatizio historio bat, eta zu horren zehar jolazten ibiltzen zea, bigarrenga izango litzateke multijukalaria, dala munduko dozein pertsonakin bi talde egitea, 6 kontra, 12 kontra, tokatzeana, eta jolazten zera 5 minutu, 10 minutu joku diferenteta, eta bestia izango litzateke kooperatiba itzeana, kasutan zombitan, edo exozombies, edo bestia alienegenak zialda, eta... Hor badago violentziaren alako zera bat, irrika bat jokuetan, eta zuek hori, gustoko duzu, peio eta heititen inguruko jolasik ez dago esate baterako. Bai, azkenian, hori da, bai, arrazoi. Hori zergatik handa, barruko ez dakenik, alako korapilo batzuk askatzeko modu bat, edo... Igual azken aldi honetan gehien saltzen duen gauza delako, eta orduan hori aprobetxatuz, esaten dute, behingo dugu berdina, saltzeko besteak beste. Azkenean enpresa gaurra segitzeko, aprobetxatu bere garaian booma izan zuten joku mota batzu, Battlefield, Call of Duty, Counter-Strike eta horianak, eta hori ari berdinetik jarraitzen dute, enpresa aurrera jarraitzeko, ez? Ez duzu gustoka Tetris bat esatu baterako? Nik bai, ez. Ni Tetrisa aspalitik ibili naiz, beti. De hecho, zehatu naiz geizten Tetris originala, nio ez dut topatu. Errusiar batek egina. Bai, Tetris original, 1989ko uste dala jokoa, uste, ja? Tetris hori konsoletan ibiltzen jena. Euskal Gameplayek esan zidan. Akaso, serie hontako momentu riko berentako errekopilazio bat ingo nula? Oh, shit nigga. Shit nigga. Shit nigga. Joder, shit nigga. Vale, geldirik oten da. Shit nigga. Join diot, join diot. Kakazarra. Es que, joder. Oso ondo. Joder. Kauen dio. Kontrol hauek, benetan, barritea zue. Esaten zuen, komentario baten irakurri garrazia asko indit. Patxik ez daka heiterrik, patxik bere burua daka heiteatzeko. Eta hala da. Nire heiterriko berena, neu izango naiz. Hostia. Neu izango naiz beti. Jode. Es que... Ikuste, a ver, pero, es que... Bueno. Hala, venga. Urrea egin dut bai, gero heiteatu nire burua. Nik bizialak, o sea...